Bergarako labegara eta zuen gaz eta bi aste barru hemen ingo da Ekinez musika jaialdixa. 40 talde eta badaz hainbat nobedade. Gu musika taldiekin, antolakuntzakin eta voluntario sarearekin elkartu gara, prestaketa lanak nola doiazen jakitzeko. Torri! Beñat Etxebarria, atzaldeon. Arratsaldeon, Joko. Bueno, Ekinez jaialdixa 3. edizioa, zu hasieratik buru-belarri antolakuntzan, zela doiaz prestaketak? Ondo, justo ja azkenengo astetan sartuta, apur bat nervioso, lehen komentatu bezala, baina posi, ja behintzat lana ateratzeko jendartera eta ja zelan doan. Ados, hemen ikusentzuliak igual ezauketan ez da bielako barrutik hau zurrunbilo potente bat izango da, ezta? Ba, esan, bai, justo orain gaude nahiko lasai grabatzen hemen, baina gero pizten direnan motorrak, 29 igual lasaiago izango da, baina gero 30-tik aurrera kaina. Ados. Eta hori izan duzu, 29, badagoelako nobedaiak bestiak beste, aurten Ekinez jaialdixak 3 egunekiko dagoelako. Bai, guke, kezka bat genukan edo, azkenan, jaialdi guzti hauen norabidea eta zelan doan, eta nahi genuen ere nolabait hausnarketa edo beste eredu bat, mai gaineratu, eta orduan, pentsatu genuen 29 zenzetekela eguna proposa. Egiteko eguneko lasaia, ateratzeko tarte bat, jaialdietaz, panorama musikal ez da berritze egiteko, eta gero, bakarrizketa sartu dugu, eta gero jaizteko, kontzertu lasaixeago bat edo, eta eguna horrekin borobiltzeko. Aurten akanpalekua barruan izango dugu. Kiroldegi barruan, ezta? Bai, hori da, barruan izango dugu. Justo abono guztiak hortuta dauen arren, baina berritasun bezala, behintzat lortu dugu akanpalekua espazioan bertan egotea, eta jendearentzat hobeto. Ederto, musika jaialdi bada, beraz musika taldea ide protagonista, 2. edizioan 30 talde, eta zer eta 3. 40. Zela lortu duzu 40 talde, zelako kaosa izango da, nago, edo? Imaginatu ordutegiak, kriston buru usta dela. Ez, erronka bazen, urtero joatea jaialdia azten, eta ematea aukera leketa talde gehienei, eta testu inguru guzti horretan, eta aurten lortu adibidez 18 talde izatea deba goienakoak, 26 talde berri dauzkagu inoiz ez dutena jo Ekinezen, orduan gu posi gaude. Nolabait gure hasieran ideia bat daukagu buruan, eta gero hori realitatean plasmatzea zaila izaten da batzutan, ez? Baina behintzat nik uste dut ondo gabiltzela eta zer lortu dugula behintzat, ez? Planteamenduari dagokionez fizikoki, 2. edizioaren antzerakoa izango da. Bi agertoki egongo dira eta beste guneak be antzerakoak, da? Aldaketa handirik ez dago hor. Ez, nik uste dute oso ondo funtzionatu zuela 2. edizio horrek, espazio aldetik eta jendeak behintzate ondo hitz egin du horretaz eta gu posi gaude. Eta beraz egin duguna da, erreplikatu más o menos eredu hori, eta apur bat hobekuntza edo aldaketa txiki batzu sartu ditugu, jendeak hobeto osatzeko. Jaialdiak, eta lehen aipatu duzu hasieran, bogan dauz, argi eta garbi, jaialdiak gero eta gehiago hasten dabiltzenak, baina zertan esango zinuke dela ezberdina Ekinez jaialdia? Nik uste dute ezberdina dela ekoizteko eran. Azkenean jaialdiak egia modan daudela eta boom bat izan dela, baina beti biltzen dira horre interes batzuk eta atzetik, eta nik uste dut horre Ekinezek daukala beste ikuspegi bat eta daukala beste erronka bat, eta hori dela bere balio bereizgarria ez. Gainera, Euskal Herriko testu inguruan justu interesgarria da, azkenean historikoki egon dene horre kultura guzti horri eusten diolako eta nolabait errelebo bat ematen diolako edo. Azkenean Ekinez bera ez soilik antolakuntza lan talde murritzorrek, direla azkenean bolondresak, baizik eta gero lan esparru guztietan dauden jende guzti horrek osatzen duela Ekinez. Orduan, Ekinezen izaera eta Ekinezen existentzia bera ematen dio lan talde eta saretze guzti horrek, ez.
honetako azken asteburuan hemen egongo die musikazaleei. Zer esango zenieke? Nik uste dute izango dutela talde proiektu artistiko berriak ezagutzeko aukera oso aproposa, aparte dengoela giro oso ona, eta denok osatuko dugula. Bueno, Aneloidi, atzaldeon. Atzaldeon. Ekinez jaialdixai, 2 aste bestik jako beraketan, hau da hankaz gora jarteko, zela hori prestaketak? Baina urduritxasuna nabaritzen dugu, bertan dago ja ekinez, 2 aste, zuk esan duzu moduan, eta ber, presiño pixka badago, baina gogoa bai pixuak entzeko, eta batez be badanok ondo pasatzeko, musika entzuteko, eta debagoinenako taldeak entzuteko, eta baitxa Euskal Herrikoak be. Zu lantaldeko kide, hasieratik komunikazioen bereziki biza, zela bizi zen dozuzuk apur bat prestaketa lan honeik? Bai, aurreko 2 edizioetan azkenean lagun taldea auzolanian itxendan jaialdi badanez, beti laguntzen, baina honetan lantaldea handitxu inda, eta nire kasuan bozera maietza edo aurpegi moduan jarri naiz, eta orduan badaun artean koordinazioa nahiko natural izan da, azken finean lagun talde baga, eta musika artean ibiltzen gazena kontzertuz kontzertu, orduan zerbait nahiko naturala eta fluidoa izan da. Hainbat musikazale egongo diemen, zer esango zeniok eta aprobetxo bat etorriko den musikazaleari? Esango nuke aurtengo kartela oso anitza dela, lehenengo urtekoan gehiago izan zen punk rock estilua, eta aurten daneti da. Gauzia da nolako iztu dan. Orduan niztasuna egongo dela bertan, etortzeko burua pixka zabalik, eta igual musika estilo berreixak entzun eta gustoko jako, Eta ondo pasatzeko, ganberra asko egongo diala, eta lokatza bai, osake animo danoi eta etorri. Oso ondo, eskerrik asko. Bale, zuri. Ibon eta Erik eta Ibon, atzaldeon. Atzaldeon. No Limits taldeko kidiak, ekinez jaialdixan parte hartuko zu 3. edizionetan, baina badakitzu jakin, lehenengo edizioen hartu zintelako parte, ekinezen jotzia zer dan. Zer goratzen duzu, zer oroitzapen goratzen duzu, lehen edizio berezi hartatik? Gaztia ginen. Desberdina santaldia bat pixkat oin diskoak engabizela, eta oroitzapena gona dira. Bigarrenak izan ginen ostiralean jotzen, lagundanak etorri zian, Kristo Kiruan zegoen, Kristo Neuskixa, eta horitzapen honak. Ederto, zer eta gainera, beragar moduan agorrozin futbol zela izan, eta futbolien ezin duten jokatu orduen txe, rock and rolla nagusi eta leku berezitza, ez da, Erik? Bai, leku oso politxa, berdegunia espeitzeko momentua proposena. Ederto, No Limits taldea, esan duzu esasiela orduko egoeran, gaur egun, zer pututan aurkitzen zari? Zaote moduan gaur egun gabiz diska aurkezten. Aste santu aurretik ibiliga astebururo isa kontzertua ematen. Oin 3 asteko geldialdi bat indou, eta berriro goi astopera udar arte. Oin astebururo 3tik 2 kontzertu den gabiz. Zapatuan izango zarie, baina baki gainera asteburu horretan be ostiralien behasainen jotzeko zariela. Hori da, beste dobleta. Gogotxu? Bai, tope. Oin gainera hori, Ibonek esan den moduan, disko berri atera dugu eta oin aprobetxatzen gabiz, pixka da isa astero joten eta gube posik, oso posik. Jaialdixak bogan daz gaur egun, zertan esango zinukete zeuen irintzetik dala ezberdina ekinez jaialdixa? Guretzat ezberdina herrixan dalako, gure herrixan dalako, eta bai antolatzaile danak eta hemen ibiltzen dian danak ezagunako laguna diela, eta guretzat gertuko festival badala esango neban. Hori da ezberdintzen da egual. Eta talde danak ezagunak, bai. Bai, ez da, talde kartele ederra, ez da, Erik? Bai, ederra, aurten be, hori, uste dut talde danak euskalduna diala gainera, eta uste dela Kriston apostua bertako taldiak indartzeko eta Kriston aukeria bertan ikusteko. Berrogei talde egongo dira, ez dakit baten bat berezik ikustea gure dozuen? Nik baten bat esan behar bat esango neban Friday Screw. Beti da nik entzun dut talde bada, makarrismoa beti jarraitzu eguna hortaiko talde referente bada, eta gogotxu gara ikusteko. Oin dara asko ikusi gabe. Eta zuk, Erik? Nik horrez gain Streetwise, esango negan. Beti, hori, referente batzuk dira gainetako,
eta beti hauke kriston direktua. Begiak itxita itxutuz gertatzen dena ukituko bagitu bezala entzutea genezake hitz egiteaz astu ditezke noizbait izakinera. Ana Seba, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ekinez jaialdi xan, ezinbestekoak di, ezta, voluntarixoak zu ibili zara, aurreko bi edizioetan, aurten be ibiliko zara. Ze moduzko esperientzia izan da zu gehi ekinez egin duzun lana? Ba, oso pozik, egize esanetako plazer bat izan da, ekinez moduko jaialdi batean, bueno, parte hartzea donera letxua ipintzia, eta, ba, hori, ondala aurreko edizioan agorrezinekuan, ba, barran egon nintzen, bueno, ba, pixkate tabernari hori lehenengo tabernari lan horrek bergogoratzen, eta, Oso ona. bai, azkenengoan be bai, eta, bueno, beti hola nire borondate guztia, ba, bueno, dozein txandatan egon behar baldin banaiz, edo dozein lan baldin badago be, bueno, beti prest eskua botatzeko eta laguntzeko, bai. Ana, jaialdixak bogan daz, baina berezia da, ekinez zeratik izango zinuke dazu, Bai. berezia dela. Hombre, azkenean, Bergaran izatiak bai dauka berezitxasun hori, azkenean, karo, Bergara rondako bai da, ez? Lako dimensio bateko jaialdixak beti dela, igual pixkat kanpora, edo beste proiektzio batekin, eta hemen herrixan eta gertutasun hori eukitzia, bai, horrek badauka olako bere xarma bat, bai.